Begirada azkar bat emango diogu agendari, badakizue, uda bete-betean daukagu, badauzkagu hainbat egitarau eta hainbat jai, hasiko gara Laudiko San Pedro Pekoetatik, 6:00 aurrera izango dugu Herriko Plazan musika eskaintza zabala, match, Egoitz Uriarte eta Xabi Basterra, Lirikan, beste artista batzuk, hoiei batuko zaieren Nerea Baile, eta badauzkagu beste herrietan, hainbat jai. Esaterako Salvako jaiak ditugu, eta beste izango duzu aukera ikusteko Boz, hardcore taldea, Orozkoko abeslari batekin, izango dituzu ere punkoi doinuak egoko baituzue Amurrioko gaztetxean, Azken Sustraiak, Sembrando Kaos, Sofo Kaos eta DJ Windows Media Player, eta horrez gain, Delikako jaiak Amurriotik atera gabe izango dituzue, Txupinazoa, izango duzu ere Txalarraketaren hasiera, eta Erromeria. Eta larun batean, izango ditugu jarrituko dute San Pedro Pekoko jaiek, jarraituko dute ere Salvako jaiek, Arrankudiagan abiatuko dituzte berriro, astean zehar izan dituzte zenbait ospakizun San Pedro jaiek, eta gogoratu ere Artziniagan kuadrilla eguna dagoela, nahiko jai herrikoia, nola ez, Delikako jaien bigarren txanpa ere izango duzue, eta dena ez denez. Jaia gogoratuko dizuegu ere, Pini eta Fontxo, Laudioko bi herritar zeinak hil zirenean autoistripu batean, Euskal Preso Politikoen sakabenaketaren ondorioz, egongo da ere ekitaldi bat, euren omenez, eta horrez gain ere, izango duzu ere, Mendieta elkarteak egiten duen, udako kontzertu sorta hartzen dira. Dena den, agenda, zehetasunez ikusi nahi baduzue, gogoratu aiaraldea.eusen daukagula atal oso mamintzua egitarau guztiekin, eta horrez gain, egingo dugula, nola ez, asteburuko albisten jarraipena, eta, eskualdeko informazio guztia izango duzuela aiaraldea.eusen. Zuek ere parte hartu nahi baduzue, gogoratu, gure telefonoa duzuela, redakzioko telefonoa, ara argazkiak edo bideoak bidaltzen. Besterik gabe, asteburu ona izan, ondo pasa, eta hurrengo asteburu arte.